Kolunka teatro taldea sortu genuen 2010an, Hernanin, ni Hernanikoa naiz, eta sortu zen batez ere proiektu honi ekiteko. Ideia dator ikusi genolako egunkari batean Andre Gorsen notizi bat. Andre Gors da filosofo frantses bat, eta 84 urte zituela bere emaztearekin, Doreen izena duena, bere emaztearekin elkarrekin hiltzea erabaki zuten. Bere buruaz beste egitea, bere emaztea gaixo zegoen, eta ez zuten bizi izan nahi bata bestearen heriotza, ez. Orduan urtebete lehenago beak idatzi zion bere emazteari gutun bat, liburutxo bada, beraien historia kontatzen duen, eta ditu pasarte batzuk oso benetan hunkigarria dienak, ez? Eta hortikan hasi zen gure ideia horren inguruan zer egiteko gogoa. Ideiari buruz pentsatzen hasi ginean, ideia unibertsala izan da, ez, maitasuna bikote zar batean nola bizi den, nola gaixotasunak beraien harreman aldatzen duen, nola gai unibertsala den, pentsatu genuen ondo zegokiola unibertsala zen hizkuntza bat ere. Eta orduan hasi ginean pentsatzen maskararen mundu honetan. Ezagutu genuen maskararen lenguaia Alemaniako konpainia baten bitartez, Family Floss izena duena, eta konturatu ginean oso boteretsua diala, espresatzeko eta komunikatzeko eta hunkitzeko momentuan hitzik gabe maskarak baduela indar bat benetan zuzenean bihotzera doana.
hitzik ez daukanez oso lan sendoa egin dugu, momentu bakoitza adierazten nahi duguna adierazteko egin behar dugun ekintza horretan. Eta hori izan da oso lan gogorra eta mugimendu bat eta beste mugimendu bat oso gauza desberdinak adierazten ditu, ez? Eta hori izan da gure eguneroko lana. Baina bai konturatzen geha, gero funtzioa eta gero gatatzen gehanean jendeak esaten dugu, baina eske nik ikusi den nola barre egitezun da, gero nola negarra eta nola sarretzen zen, eta hori da daukan magia, ez? Ondo erabilita eta gauzak kontatzen alik eta simple eta argien iristen dira. Gure maskara munduan gure lehenengo montaia da baita ere, ez gea espezialista batzuk, baina bai aigea pixkanaka gure hizkuntza aurkitzen eta gure historia kontatzeko modua aurkitzen. Egia esan izaten ari gara oso bidai polita espektakuluarekin. Estrenatu genuen Kolonbian, Manizaleseko festivalean, eta geroztikan azkeneko urtean 10-11 herrialdetan egon geha, Nepaletikan Kolonbiara, Inglaterra, Txinan, oso mundu desberdinak ezagutu ditugu, baina kontuatu geha azken finean oso berdina garela denok, eta berdin funtzionatzen dula, edo ia berdin funtzionatzen dula hemen, edo Londresen, edo Argentinan. Eta hori oso polita da, kontuatzea naiz eta desberdinak, ditugun desberdintasunak izan arren, azkenean esentzian oso berdina gehala, eta publikoak barre egiten duela beti momentuentan eta negar honetan. Hitzik ez daukanez, isiluneak asko, indar botere asko dute, baina baita ere musikak, eta musika gaina izan da konposatua obra honetarako. Musikaria egon da gurekin batera lanean, ensaioetan, improvisatzen gurekin, bilatzen gurekin,
eta oso ederki dagokion musika sortu du. Abentura bat izan zen, taldea ere berria da, inoiz ez genuen elkarrekin lan egin, lenguaia hizkuntza ere berria guretzako, gaia a priori ez da erresa, baina egia esan piztinara bota ginen eta oso abentura politxa izaten ari da. Oso prozesu erreza, barre asko egin genuen ez eta gaia oso gogorra izan eta ensaioekin hasi aurretikan investigazio lanetan egon ginen eta negar asko egin genuen, baina gero prozesuan zehar oso ondo pasatu dugu, asko disfrutatu dugu. Inglaterran egun ginen Birminghamko festival batean eta publikoaren saria jaso genuen da baita ere epaimahaiaren premio la dramaturgia. Eta gero Kuban egon ginean ere maitzegoten premio al mejor espectáculo extranjero del 2011. Premio handiena da ikustean nola publikoa disfrutatzen duen eta gero eskertzen dizun eta gainean izaten dugun erantzuna da oso hunkigarria. Ez gaituzte ezagutzen, baina atatzen gehenean besarkadak eta etortzen zaizkigu eta oso polita da, oso sentitua.